Galdetu nion eure buruari nor nintzen ni, nor nintzen ni. Galdetu nion eure buruari nor nintzen ni, nor nintzen ni. Arrotz hizkuntz baten hitz egiten beti jakin gabe nor nintzen ni. Baina behin barrutik kanpora trumoi atera zan, baina behin barrutik kanpora trumoi atera zan, karrasi bezala, karrasi bezala, abots bat esaten. Zu euskalduna zera, zu hizkuntza badezu, nahi eta nahi ez euskera zabaldu behar dezu. Aberri bat daukazu, aberri bat bakarra, galdetu haizeari ta esango du Euskadi. Zu euskalduna zera, zu hizkuntza badezu, nahi eta nahi ez euskera zabaldu behar dezu. Aberri bat daukazu, aberri bat bakarra, galdetu haizeari ta esango du Euskadi. Galdetu haizeari ta